Urtarrilak 13 ostirala, urteak ikusi ez zaitu dala. Aspaldi hontan ez dizut idatzi, baina behin ere ez zaitut ahantzi. Oroitzen ez batera geundenean, hain zorion txurinen garaietan. Bueno, Javier, ikusten dugu ja partidu batzu ja jokatu direla. Azale guzu pixka bat, ze kanpeonato doze ospatzen da gaurko nadunan? Bueno, ja magaizkiu 8 urte txapelketa bantolatuz. Orduan finala jokatzea herriko festetan egitaragoan barrun. Eta, bueno, aurretik jokatziteu eliminatoriak ez da. Transernio izena deitze jau, beha dalako patrozinadoria. Eta esan dizuten bezala 8. Edizioa. Eta jokatze deu 4 mailatan, infantil mailan, alebinetan, benjaminak eta kadetiak. Eta, bueno, aurten hasi gea 32 pareja, eta, bueno, ikusiko deu nolateatzean. Adunako gazteez gain, kanpoko gazteak ere gerturatu dira, ez? Bai, hemen gehienak Tolosa ingurukoa dira, ez? Bueno, Aduna, Bilabona, Zizurkil, Astiasu, Alkiza, Alegi, Amezketa eta Andoain Hernani, Usurbilton bate bai, ingurukoak, bai. Eta gazte asko animatzen aldira pelotako kirola egitera? Bueno, herri momentu gontan alebinak desente daude. Benjaminak ez dakau, eta hortik gorakoik momentu gontan ez. Baina, bueno, prebenjamin batzu bai, eta, bueno, pentsatzeet, esperoet, aurre behi da, beste batzuk ateako dela, ez da. Eta zenbuzko nivela aurkitu duzu? Bueno, nivela politia. Bai, bueno, hemen inguruko bentxona jokatzeu eta, bueno, nivela, bueno, ikusliek esan beharko gehiago, baina nire ustez nivela politia izango, bai.